Ia bideo honetan ikusiko dugu SketchUpekin zelan sortu gure lehenengo fraktala. Horretarako klikatu duzue Classroomen ipini dizuegun helbidean eta hemen Start Modeling klikatuko genuke. Lehenengo gauza eskatuko diguna da logeatzea, orduan egingo dugu hau, Sign in with Google. Eta hemen ipiniko duzue zuen korreoa. Nik ikasle baten korreoa ipiniko dut. Eskatuko luke pasahitza, nik lehen sartu nazenez, baina badaki pasahitza zein dan, eta orduan egingo duguna da hemen, Create New. Eta eskatzen duguzku plantilla elegitzea. Bartuko dugu hau metrotan adibidez. Eta klikatzen du. Orduan ikusten duzuen moduan, 3 dimentsioetan gaude, eta hasiera batean 2 dimentsioetan egingo dugu lan. Orduan zer egingo dugu? Klikatuko dugu muñekoaren ganean, eta teklatutik suprimir. Ondoren, 3 dimentsioetatik pasatu nahi dut 2 dimentsioetara. Klikatuko dut hemen. Klikatzen dut, eta hemen ditut bista desberdinak. Orduan adibidez, goiko bista hartuko dut. Klikatzen dut. Eta orain, hau sarratu egingo dut. Eta ikusten duzuz, 2 ardatz bakarrik dago zela. Emango diot orain betaurrekoei, eta esango diet ardatzak ez ditudala ikusi nahi. Ikusi duzu ja desagertu dela. Hori egiten dutenean hau sarratu. Eta jadeko gutana garbi. Orduan hasiko gara lehenengo triangelua sortzen. Triangeluak sortzeko klikatuko dut hemen eta hementxe. Poligon ipintzen da bentokian, poligono bat. Ni lehenengo aldiz egiten dutenean, arrastratzen dutenean sagua, hexagono bat agertzen da. Eta eskumetara behan agertzen da sides, ingelesez aldeak esan nahi duena 6. Orduenik teklatutik 3 eta gero intro sakatzen badut, triangelu bat daukat. Orduan, lehenengo klik da ikusteko non hasten den. Eta orain sagua arrastratzen badut, eta biratzen badut triangelu desberdina ditut. Orduan, ipiniko dut hau ardatz berdea agertzen dena, eta nahi dudan tamainoan klik. Eta jazta badauka triangelu eginda. Saguarekin aldotegin handiago edo txikiago, saguaren gurpiltxoarekin. Orduan badauka triangelua. Egingo dut klik bikoitza. Klik bikoitza egiterakoan importantea. 3 aldeak egon behar dira urdina eta barruan puntitoak. Orduan hori kopiatu egingo dut. Zelan kopiatzen da? Botoi honetan, klikatzen dut eta honekin. Baina gainera teklatutik kontrol sakatu behar dut. Sakatzen dut kontrol, orduan agertzen da positibo bat kursoaren ondoan. Positibo daukadanean ipiniko naiz erpin honetan. Eta erpinaren atzean agertuko da puntu berde bat. Puntu berdea ikusten dutenean, klik. Eta soltatu sagua. Orain mugitu sagua, eta hemen itxatzi nahi dut. Puntu berdea ikusten dutenean bakarrik, berriro klik. Klik bat. Orain, etorriko naiz erpin honetara, puntu berdea ikusten dutenean, klik. Importantea, kontrol berriro ipintzea, eta puntu berdea ikusten dutenean klik, eta etortzen naizenean ona, klik. Eta jazta, badaukat lehenengo iterazioa, 3 triangelurik. Orain koloreztatu egingo. Koloreztatzeko baldeari emango diot. Ematen diot baldeari, eta hemen ikusten baduzu lupari ematen badiozu daukazue koloreak. Daude material diferenteak, baina gu kolorekin fijatuko gara. Eta hartzen ditut 3 kolore desberdin. Nahi dituzuen koloreak, hori bardin da. Eta bukatzen dugunean X. Orain, saguarekin egingo dut apur bat txikiago, eta begiratu hemen dago eskutsu bat, eskuarekin ipiniko duten. Hori eginda daukadanean, Kontrol A, eta orduan dana aukeratzen zen. Eta orain hori da kopiatuko dudana. Orduan, gogoratu, ematen genion botoi honeri, hori da mugitzeko. Eta nahi dualez kopiatu, kontrol. Kontrol klikatzen dudanean agertzen da positibo bat. Orduan, puntu berdea, puntu berdera. Klik. Barriro, kontrol. Kopia bat egiteko. Puntu berdetik, puntu berdera. Eta jazta badaukat beste iterazio bat. Kasu honetan, 9 triangelu daude koloreztatuta. Hau da, 3 per 2. Kontrol A, dena selekzionatzeko. Kopia baten ez, kontrol ematen dut berriro. Puntu berdea,
puntu berdera. Kontrol berriro, kopiatzeko. Puntu berdea, puntu berdera. Eta ja badaukat beste iterazio bat. Zenbat triangelutxo daude koloreztatuta? 3 berri 3, 27. Egin dezaket beste bat. Kontrola denak aukeratzeko. Eta orain, selekzionatuta daukat kopiatzeko aukera, baina kontrol falta zait positiboarekin. Orduan, puntu berdea, puntu berdera, klik. Berriro kontrol. Puntu berdea, puntu berdera. Eta pantailan ondo ikusteko emango diot oneri eta lupa hau, 3 gezitxoak dituenak. Eta hortze ukiko nuke ja urrengo iterazioa. 3 ber 4, 81 triangelutxo dituena. Eta bueno, fraktal honeri Sierpinskiren fraktala deitzen zaio. Eta horrela utziko dugu. Zelan gorde, emango diogu save, esketxapen sartuko dugu, eta izen bat deituko diogu. Izena, Sierpinskiren triangelua. Save. Bale? Gordetzen dago, Eta badago. Orain, aldotegin, zumarekin txikitsuago, eta hoia zailagoa da, Baina, bueno, animatzen bazarete egitera, eskuarekin hemen ipiniko dut, apur bat txikiago, holan, eta orain zer egingo dut. Kontrol A, dena selekzionatzeko. Orduan, hartuko dut, hemen, biratu, eta begiratu zer egingo dut. Biratu eta kontrolekin, Hartuko dut. Hau, eta ekarriko dut ona. Klik. Eta hau ikusten dutenean, 5x. Hau da, kopia hori egin duena biraketan, 5 aldiz egin dezakela. Orduan idatzi dut, 5x intro teklatutik. Eta begiratu zer daukagun. Berriro gorde gure badot, egingo nuke itxaban apurtxo batene. Hau ez dut egingo save, ze save egiten badot hor geratuko litzateke. Orduan, utziko genuke horrela, save, eta etorriko ginateke ona, bai, bitu zer nuen egin. Holan, save as. Gordetzen dut, eta ipiniko dugu. Sierpinskirekin egindako hexagono. Save here. Eta listo. Bale? Animatzen bazarete, aldo zuena egin ere bai da, hemen zabaltzen dugunean, exportar edo download. Download egiten duzue, eta gero niri aldozte zue bidali Classroomen bitartez. Bale? Venga, bai animatzen zarete. Gero arte.